Gaur erdiaroko gauza esplikatuko dizute. Lehendabizi azalduko dizute erdiaroan non eta nola bizi ziren, eta gero ze lanbidea zuten. Gero non bizi ziren, nola janzten eta jolasten zuten. Armak eta janaria, ondoren Segura Egia eta Donostia nolakoak ziren esango digute. Eta azkenik beste aldean maketak eta gure armarriak ikusiko ditugu eta ere gure argazkiak eta gure deskribapena. Hemen ikusten duzuen piramidea gizarte nola zelkatzen zen ikusi dezakezu. Herriko pobreak ziren hauek lan gehien egiten zutenak. Gazteluan bizi ziren hauek nobleak eta kleroak ziren. Azken errege-erregina gehien agintzen zutenak ziren. Gazteluko errege-erregina boterea osoa zuten. Arautzak egurrarekin altzaitua eta tresnak egiten zituen. Errementariak ezpatak egiten zituen. Jostunak gazteluan bizi ziren eta ropa josten zituzten. Soldaduak gerretan borroka egiten zuten. Elizak txikiak ziren eta leihoak ere, leihoak ilunak ziren txikiak zirelako. Elizaren teilatuaren gainean gurutze bat zuten, jendea joaten zen errezatzera. Dorretxean jauntxoak bizi ziren eta harriz zeuden errinka ondoan zuen. Erdiaroko etxeak egurrez eta gero harriz eginak daude. 3 solairu zeukaten eta behan ikuilua zegoen. Gazteluak leku altuetan eraikitzen zituzten eta harrizkoak ziren eta oso handia. Leiho txikiak zituzten eta gainean almena. Eta ate handi bat zuen zubi altxagarriarekin. Janzkera. Jende diruduna arropa dotore eramaten zuen. Ere, kolore askotakoa eta bitxiak apaintzeko. Errege-erregina koloa buruan eramaten zuen. Erdiaroko mutilak alkandora luze batekin eta gerrian lotuta. Eta gatzak estuak zituzten. Oinean larruezko zapatak egindakoak. Erdiaroko neskak pobreak tunika luze batekin janzten ziren. Eta soinekoak beraiek egiten zuten. Eta arropa bat bakarra zuten. Eta ere udan oinea gabe zapata gabe janzten ziren. Armadura buruan kaskoan eramaten zuten. Eskuan ezpata eta beste eskuan eskudoa. Eta armadura asko pisatzen zuen. Arkuak eta geziak bedaiek eskuekin egiten zituzten. Gezien puntos oso lotza zen. Katapulta haria botatzeko erabiltzen zuten. Egurra eta handia ziren. Espatak elementariak erabiltzen zituzten. Oso arriskutsuak ziren, gerra egiteko erabiltzen zuten. Armarriak debendatzeko ziren. Beraiek ehizatutako animaliak jaten zituzten. Arku eziekin izatzen izatzen zituen.
eskuekin jaten zuten, eta zuarekin sukaldatzen zuten. Basoan bildutako frutu lehorrak eta beraiek landatutako fruta jaten zuten. Erdi Aroko umeak uztailarekin jolasten zuten. Oso azkar bueltak ematen eta oso guti eramaten. Uztaila makil batekin eramaten zuten. Baita ere, txibo eta boloekin jolasten zuten. Jokalari batek tezu zurioak ditu eta besteak beltzak. Bakoitzak 16 pieza ditu bere esku. Errege-erregina edo dama bi ardi, bi zaldun, bi gaztelu eta 8 pelota horrela jolasten zuten. Erdi Aroko umeak egurrezko zaldi batzuekin jolasten zuten eta beraiek egiten zuten. Segura Gipuzkoan dago eta 13. mendean eraiki zen eta geziak kalean asko zeuden. Segurako arresak 5 ate zituen, baina orain 3 ate ditu. Ate horietatik jendea pasatzen zen. Karkaba kale estua da eta Erdi Aroan kaka eta pixa horrela botatzen zuten segura askotan errezen. Elizako lurra egurrezkoa zen eta azpian tunbak zeuden. Tunbak zenbakia zuten eta elizan Erdi Aroko bi komunak zeuden. Ardixara segurako etxe zaharrena da. Egurrez eta harriz eginda dago. 3 solairu ditu. Sukaldea handia eta logelak txikiak dira. Donostia Euskal Herrian kokatzen da. Pirineo mendiak itsasoak gertu dauzka. Donostia mendi bat, ibaia eta hondartzaz inguratuta dago. Mendiak Urgul, Igeldo eta Ulia dira. Ibaiak Urumea eta hondartzak Kontxa, Ondarreta eta Zurriela dira. San Telmo, San Vicente, Santa Maria eta Artxaiona elizak daude, hauek aspaldikoak dira. San Vicente eraikin zaharrena da, 16. mendekoa, oso handia da eta lehioetan marrazkitxoak dauzka.